Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Kubako sistema ekonomiko sozialistak porrot egin du esaten digute behin eta berriro egunkari nagusiek. Haientzat, gai honen inguruan, iritzi bakar batek balio du. Kubanologo liberalena, Carmelo Mesalago Pittsburgheko unibertsitateko irakaslearena adibidez. Bien bitartean, beste irakasgai jakin batzuk isilpean gordetzen dituzte. Emily Morrisenak kasu, garapenerako banku interamerikarreko ikertzaien nagusi eta Londoneko College unibertsitateko irakaslearenak. Morrisek, ustekabeko Kuba edo ta Kubaren norabidea saiakeretan, Kubak 80ko hamarkadan jasandako krisi ekonomiko sakona ikertu du, Sovietar Batasunarekin edukitako merkataritza harremana desagertu izanaren zuzeneko ondorioa, hain zuzen, eta alderatu du garai hartan Errusiak berak eta Europako ekialdeko gainerako herrialdeek merkatu erreformak egin zituztenek jasandakoarekin. Gogora ezagun, bust urtean baino gutxiagoan, 1989 eta 1993 artean, Kubak 165% murriztu zuela importazioetan egindako gastua eta barne produktu gordina 135% baino gehiago gutxitzea lortu zuela. Ondorioz, irtenbide bakarra ezarri zen Kubarako, aurrez aurreko terapia ekonomikoa. Edabidek zioten saihestezina zela merkatu librera aldatzea, Amerikako Estatu Batuen blokeoak Europako ekialdean jada bermatuta zutena eragozten zuelako, nazioarteko diru funtsaren eta munduko bankuaren finantzaketa. Saiakeretan, Morrisek dio Kubak eta bere kide hoiek garai hartan antzeko ibilbide ekonomikoa izan zutela, eta denen joera atzerakorra izan zela. Hala ere, Kuban izandako gizarte eragina askoz ere leunagoa izan zen. 1980 eta 1983 artean, uharteko bizi itxaropena egonkorra izan zen, 74 urtean zegoen. Errusian aldiz, gizonezkoen batazbestekoa 75tik 72ra jaitsi zen. Ondoren, hamarkadak aurrera egin ahala, Kubako bizi itxaropena 78 urtekoa bilakatu zen. Funtsezko aldea izan zen uharteko gobernuak, inongo salbuespenik gabe, herritar ororen oinarrizko behar guztiak bermatu zituela. Gizarte laguntzari eta jakien horniketa arautuari eustea lortu zuen, eta era berean, zerga defizita Europako ekialdean, baino askoz azkarrago eta sakonago murriztea. Gako ugarietako bat izan zen defentsa arloko gastua 143% murriztu zuela. Kubak zeharo baztertu zuen privatizazio prozesu masiboa, beraren kide hoiek onartu zutena, eta estatuak ekonomian zuen rol nagusiari eutzi zion. Inbertzioak masiboki erakartzeko politikaren aurrean, burujabea izaten jarritzeko arau zorrotzak izaten segitu zuen. Horrez gain, kapitala erakartzeko sektore estrategikoak hautatu zituen, bereziki, dibizak azkar ekarri alzituztenak, turismoa besteak beste, eta kubatar langileak enpresak kudeak eta tekniketan trebatzen lagundu zutenak. Emily Morrisen ikerketek krisiari aurre egiteko orduan funtsezkoak izan ziren elementu ideologiko ere balioesten dituzte, esaterako mobilizazio voluntarioa eta kubatarren motivazio aberkoia. Horretan lagundu zuen Fidel Castrok egoerari emandako izaera, bakealdiko denboraldi berezia, zeinaren ondorio latzetarako batasuna, sakrifizioa eta elkartasuna behar ziren. Alabaina, nazioarteko dirufuntzaren aurrez aurreko terapiaren aurrean, zeina ekialdean modu vertikal eta betearazlean aplikatu zen, Kubaren erreformak gauzatu ziren hainbat eztabaida prozesu eta herritarrei kontsulta masiboak egin ondoren, eta hori funtsezkoa izan zena erreformen legitimaziorako. 1984 urtean, 45 egunean, 80.000 langile izketaldi eta 3.000 laborari biltzar baino gehiago egin ziren. Herritarrek atzera bota zituzten gobernuaren hainbat erreforma proposamen, soldatari ezarritako zergaren akazu, eta ez ziren aplikatu. Prozesu osoan, sindikatuak gastuaren eta enplegu publikoaren murrizketa politikari mugak ezartzeaz arduratu ziren. Emily Morris akademiko britaniarrak dio, bere kontraesanak eskutatu barik, Kubak dagoeneko erakutsi duela estatuak gidatutako eredu batek emaitza hobeak, sozialak, baina baita ekonomikoak ere, lortzen dituela, merkatu mekanismoak modu kontrolatuan txertatuta eta hori mundu osoan aitortua izan beharko litzatekeela. Ahatik, haren saiakerak, aipamen labur bat bada ere, oraindik argitaratzeke daude El País, Clarín, Le Monde edota The New York Times egunkarietan. Haientzat, kubanologo neoliberalen errezetak baino ez dira funtzionalak. Horrelakoa da prentza askatasuna, enpresa askatasunaren zerbitzura.